zera de zerbietan. Gaur eskaintzen dizugu produktu berri bat. Begira, zenbat hile daukadan mutil honek ipurdiak. Ultra hilea 6000arekin denak kenduko diogu. Lehenengo, izpi ultramore batzuk. Gero, salto polvo batzuk. Ondoren, espartitu ondo. Eta kenduko diogu. Orduan, krema hidratante bat emango diegu ez eskonditzeko. Eta bakarrik prezio honekin 12 euro. Eta maskara bat ordainik. Jakiten nasean nungoa, baldin badozu adietan, herri hortako Ni banaz, Arabakoa! Zer gertatzen da izue? Arazoak dituzue? Erosi gure super poltsa magikoak hilerria erakartzen duena. Uste duzute funtzionatuko duena? Deitu jarriari. Larria. Konprobatu dagoen. Horrela, gau, erromantikoak izan nahi dituzue. Erosi nahi duzue? Bakarrik 0,99 balio du. Erosi nahi duzue? Lortu. Hau ez zaizue berriro gertatuko. Gure mukizapi berriekin mukiak haragi kolorekoak bihurtuko dira eta ez dirudite inori nazka bihurtuko. Beraz, erosi gure mukizapi berria. Oso merke daude eta ez duzuen nazka inori berriz emango. Mendetako hitzak dira zure lurraren jantzia. Ni nerea naiz eta saioa hasi aurretik iragarki hau aurkeztuko dizuet. Horretarako ekarri dut nire laguntzailea. Kaixo, ni Laura naiz eta txapel hau ekarri dut oso erabilgarria dela
Zapelako zorrentzako. Ikusi, ikusi. Etorri. Ikusten duzuenez, hau oso zoroga dago. Eta behin kapela irakurtzean begira. Kaixo, ni Aitor naiz, 13 urte ditut eta zoretxean nago, baina oso ondo. Eta badakizu zenbat diren bilegi? 4 noski. Bale, orain kendu kapela. Kaixo, nola ditu zara zu? Bale, behiatik ez. Eta zenbat urte dituzu? Bale, eta zenbat dira bilegi? 22! Ikusi duzuenez, txapela oso erabilgarria da, eta gogoratu. Zoro bat badaukazu etxean, jarri kapela. Amarelo balio du eta oso merkea da. Erosi! Baina gureak ere badu bere garrantzia. Kaixo, Pedro, zer moduz? Baina... Oraindik ez dute atera merkatura. Bukiraki hauek, ludura garrantze baduzu, oso ondo utziko duzu. Baina, segundu bat. Utzi hori, txakrakedia. Begira labana. Txinatik etorria, eta begira nola mozten du. Oso hona da. Zera kopak, kapasara. Begira. Txiko, txakula duzu. Bai. Korrea hau jartzen diozu lepoan, eta 3 edo 4 kilometro abantatu ez. Begira. Utzi hori, kontu ere. Begira betarreko neskei biluzik edo bidei biluzik ikostekoa dira. Begira. Probatu etzi? Baina jendea biluzik ikusten ari naiz. Zenbat? 10 euro. Ale, oso ondo, baina. Hau ingeri, zuzan, Beste bat edo gazu, ez? Kaixo, agurar. Kaixo, Zer nahi duzu? titiak anitzen anartu. Bale, koldo erratibari deituko diot. Koldo erratibet neskatza bat zure lagun eskatzen ari da. Kaixo, Kaixo, zer nahi duzu? titiak anitzen anartu, ezin behar da? Ze tamaina... Egun da berro, egun da hoz. Bai? Zer egiten du? Etxan... Vale. Hau. Horrela? Bai? Eskerrik asko. Agur, bai.